Javier, bigarren urtez jarraian lehendakari txapelketako podiumean, bigarren postua, baina aurten supongo pena, garaipenik gabe, eta beti Sergio Urrun izan ez dura, eta lehi argirik ez dara on salkapen nagusia irabazteko, ez? Bai, bueno, zu esan duzun bezala, aurten igual pizkat zailago izan da. Ez da heldu garaipena, baina bueno, ondo bili naiz urteko bigarren partian, eta pena. Regulartasunaren bila eta sendo aritu zara? Bai, oso regulari aritu naiz, baina bueno, azkenengo asteetan ere gaixorik egon naiz, eta kostatu zait, baina bueno, ondo. Garaipenaki ez egin dizu hori pena, ez dakitze punturaino, txapelketan pentsatzen, garaipenek alde egin dizute horregatik. Bueno, nire partez ni nahi nuen garaipen bat lortzia, baina Gomurrekoek zeukaten bere buruan bai txapelketa irabaztia, eta hori pizkat blokeatzen zuen gure lasterketa ez, baina bueno, hola izan da. Zorionak. Eskerrik asko.